Munduko Bankua Bizkaira etorri da Bizkaitik proiektua zehatzago ezagutzera. Bizkaitik fundazioa Bizkaiko Foru Aldundiaren ekimen bada, Bizkaiko udaletan administrazio elektronikoa ezartzeko helburu duena. Dagoeneko udal ugaritan sortuta ezarri diren tresna informatikoek interesa piztu dute hainbat herritan eta Munduko Bankuan. Herri batzuetan administrazio elektronikoa ezartzeko finantzaketan parte hartu lezakeen Munduko Bankuko ordezkariekin batera, Mexiko eta Kolonbiako gobernuetako ordezkariak etorri dira Bizkaira, eta denek interesa dute Bizkaitik fundazioak hemengotan nazioarteko hainbat enpresekin batera garatzen duen teknologia ezagutzeko. Foru Aldundiak eta Bizkaiko udal gehienek beren administrazioan dagoeneko sartuta daukate kudeaketa elektronikoa egiteko eta herritarrekin harremanetan jartzeko tresnak. Haiei esker, eskerei eta izapidei modu telematikoan erantzuten diete egunean 24 orduz, urtean 365 egunetan, sarera konektatutako edozein ordenagailu bidez. Bizita honetan Munduko Bankuko eta Mexiko eta Kolonbiako gobernuetako ordezkariek aukera izango dute zuzenean eta modu praktikoan ezagutzeko tresna horien aplikazio maila, bai eta garatutako programa eta plataformen abantaiak ere.